Bai, garbi zegoen, ba, pixkat aldatu egin behar genula, ez? Tasmoa hori izan, ba, emaitza gatera, eta denbora hartu, ba, bueno, lana egiteko, ez? Beti esaten da, talde on bat egiteko eta nortasunarekin denbora behar da. Eta hori ez da egiten bi astetan edo hiru astetan, luzerako izaten da. Aber, ke pasa gean. Nero estez, bai. Dudik gabe, partio guztitan, ba, bueno, momentu zaiak egon dira, ez que ala esan behar du. Baina momentu zai horietan ere, taldean nero ustez, ondo agertu da. Eta momentuzka ere, momentu onak izan ditugu. Emaitzak hor daude, baina sobre todo, ba, bueno, jokalarien jagera, ez? Bai entrenamentutan, bai partidutan, da, bueno, hori albiste hona niretzako. Bueno, zaigapenak esaten du, ba, bueno, josteite zaiola, ba, bueno, partidak irabaztea, baina, bueno, azkenengo hamar partidetatik, lehengo aztekoak enduta eta bigon, bitautzekua galdu zuena, ba, bueno, beste partidu guztietan, partidutan egon da, bategatik galdu du, horrek nahi du esan, ba, bueno, partidotan egote diala. Lehengo aztian ere, lehen da biziko hamabost minutuan, Atletico Madrid kontra, hiru aukera garbiak utzenakin. Orduan nahi du esan, ba, bueno, taldea biziri daola oraindik, ez? Transizioako, bueno, jokalori onak, egia esan, geldikako jokaldiatan ere indartzuak, bueno, bere gauza ditu.